¡Aupa, equipo! Oaindika nipuen gehiago nahi. Ez daukazue mugarik ala. Bueno, bueno, a ver, zein kontatuko du gaurkoan? Badakit, gure aita zena kontatzen ziguna. Osaba otxo, hori, ezagutzen duzu, baina jakina, gure aitak nola kontatzen zigunez, horra dago koxka, beraz adi, kukua, kukua. Ipuina, hasiko da, begiak erne, belarriak tente, mingaina atera, ta xuluan gorde. Txu, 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 nik kontari zuek entzule. Pazen behin neska bat Karmele izena zuena. Eta gure Karmeleri ez hartu maitasun handirik, eh? Kariñorik ez hartu, ze bukaeran ikusiko duzu ez egertatuko zaion. Ez izuet ospoilerrik ingo, baina bukaera ez daba zorionekoa izango. Eta gure Karmeleri ze gustatuko eta eguna jaten pasatzea. Edo zer gauza jan zezaken, baina batez ere gustatzen zitzaizkion azukrea zuten gauzak. Bakizue, gauza gozoak, zenbat eta azukre gehiago orduan da gehiago. Eta gehien baite zuena, erroskillak ziren. Nola gustatzen zitzaizkion, ez dakizuela erroskilla bat zer den, ba gauza borobil bat horrela, erdian zuloa dakana, azukre askorekin egina, prejituta. Eta hola, segun batean, eskolan zegoela irakasleak esan zuen. Ba gaur nera urte betetzea da, horregatik, lan egiten bukatzen duzuenean, erroskila jango ditugu. Bueno, Karmeleri begia jarri zitzezkion? Bai, erroskilak bezain borobil. Erroskilak, erroskilak, ta-ta-ta-ta-ta, erroskilak, bai Karmele, baina aurretik lana bukatu beharko duzu. Erroskilak, erroskilak, kakaxarra. Komunera joan naiteke, Tantxe komunera joan zen, Karmele, egin beharrekoak egin. Eta esan zuen, bueno, denbora pixkat geixo pasako baimen. Horrela ez du lanik egingo, ez dugu esan baina nahiko alferra ere bazen. Ez itzaionez lan egitea gustatzen. Tantxe komunean loak hartu. Ez natu zenan, atxu, bakizu ipurde airean enbeste denbora. Ui, ha, lan egiten bukatuko zuten. Erroskillak, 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 erroskillak hilako atea ireki. Eta antxe erroskillak bukatuta. Oh! Horrezkila guztiak aldituzte, negar batean hasi zen da, negar eta negar kalean barren ere etxerako bidean, horrezkila aldituzte, horrezkila aldituzte. Eta horrela negar batean etxera iritsi. Eta etxean ama, aitarik ez dago, ez da historiontan ere, baina ez dago lanean, bakizue famili, monoparentala, guraso bakarrekua. Eta amak esan zion, baina Karmele, zer duzu maitea? Ai, erroskila guztiak jantituzte, dena kontatu zion, damak orduan, lasa, eh? Erroskila egingo ditugu bion artean. Kasualiade zartagina, hautsi egin zait, zoaz, Osaba Otxoren etxera, eta esaiozu mesedez bere zartagina usteko. Osaba Otxo? Bai, Osaba Otxo, ondo tratatzen bauzu, jatorra da, baina bakizu, eh? Ondo tratatu behar zaio. Bale, han joan zen Karmele Osaba Otxoren etxera. Atea, suabe-suabe jo, antxe, goxo-goxo, kaskas, Osaba Otxo, Karmele naiz, zartagin jautziko didazu. Ta Osaba Otxok, zaude, zaude, kaltzontzioa jantzi behar dut. Osaba Otxo, Karmele naiz, jatxiko zara? Zaude, zaude, galtza jazte nahi naiz. Osaba Otxo, ez duen bestiotzik egiten, eh? Jatxiko altzara bengoz. Zaude, zaude, alkandora lotzen nahi naiz. Baina Osaba Otxo, etorria! Zaude, zaude, txaketa, kapelua, Osaba, eta zapatak, antxe. Ireki atea Osaba Otxok eta zen nahi duzu Karmele. Amak erroskilakin behar ditu, utziko diazu meze zartagina? Utziko dizu, baina trukean, ekarri dozena bat erroskila, bakizue, amabi, botila bat ardo eta ogi bat. Eta Karmelek zartagin hartuta, etxerako bide hartu. Eta antxe, amarekin batera erroskilak egin zituzten, amak Osaba Otxorentzako paketia utzi, eta Karmelek bere amabi erroskilak jantzituen. Karmelek beriak, Karmelenenak. Bukatu jaten da. Ea ba, eramaio zua guztia Osaba Otxori, erroskilak, ardoa eta zegeiago, hori, ogia. Karmelek den hartu, papara-para, eta bidean pentsatu zuen, amabi erroskila, baina Osaba Otxok ez du ba, zenbatzen jakingo, bat jaten badiot, eta bat jan, eta beste bat jaten badiot, eta beste bat, eta imaginatzen duzuen bezala, erroskila guzti-guztia jantzituen. Horrek eman zion egarria, eta orduan egarria nola kenduko,
Oain dator, aita aita mari gehien gustatzen zaien atala. Hartu ardo botila, eta gluk, osorik edan etzuen ba. Moskortuta, zehara moskortuta, pentsatu zuen. Horrek berriz ere gozia piztu etzit ba, eta ogia ere osorik jan. Noski, osaba otxoren etxean ezin zen zartagin hautsarekin agertu. Eta orduan pentsatu zuen. Bueno, zehose pentsatuko dut, aber, ai, erroskiak inko ditut. Asto gorotzarekin, boi, kakarekin, esango dio txokolatezkoak direla. Aber, ogia, zerekin inko dut pa ogia. Ah, badak, bia, porlana. Obra bat bazen etxe bat egiten ari ziren, bakizue porlana hartu, eta horrekin ogia moldatu. Bakizue, porlana denbora eman eta gogortu egiten da. Eta ardua falta zei, bueno, ez du esan txuria obeltza. Epa, txakurra! Eutxi txakurrari, pixa egin arazi, botilaren barruan, gero kortxua jarri, eta antxe, osaba otxoren etxean agertu. Kaskaskas, osaba otxo, karmeleraiz, hemen txedago dena, banoa! Zaude, zaude, gauza guztiak probatu nahi ditut. Presakan abile, jetxilen bailen. Zaude galtzontzioa jazten nahi noiz. Osaba otxo, zaude galtzare jantzi berkupa. Osaba otxo, iepa, zaude alkandora. Osaba txaketa, kapelua, zapatak. Iui, tori, txetxe, zaude probatu beharra dago. Erroskilak dastatu eta pupapa, asto gorotza, baina zer da, eman ardua gusto txarrak entzeko. Txakur pixa, baina zer da, ekarri hogi pixka bat. Au, iru gortzer hori zitzaizkion, hemen atzekaldeko, bakizu eginak. Eta orduan korrika, korrika hasi Karmele etxeraino. Bai, segi zei korrika, baina gar gauean Karmele jan egingo zaitut. Etxera iritsi, bo urduri, ama, ama, dena kontatu, tamak esan zion, lasa egon, nerekin egizulo, tatzaizu ezer gertatuko. Lasa egon, eta antxe, amarekin batera ohean sartu. Leioak eta teak ondo itxita, noski. Eta antzirela, ohean zirela, papatean entzun zuten, ufsiu, aizea. Bueno, amak ez, amak oso ondolo iten zuen, ama genienok egiten dugun bezala. Eta antxe. Gero handi gutxira. Karmele! Ui, Karmele hori ni naiz! Altxatu zen, leioa ireki Karmelek, eta ikusi zuen osaba otxo hurbiltzen ari zela. Esan ez, Karmele, osaba otxo naiz! Eta zure auzora iristen ari naiz! Ai ama, norote da! Lasai alaba badoala! Ez ez noa! Zure txeko atera, irekitzen ari naiz eta, nio! Karmele, osaba otxo naiz, eta janingo zaitut! Ai ama, norote da! Lasai alaba badoala! Ez, ez noa, etxeko eskailera igotzen ari naiz eta, kunk, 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 Karmele, osaba otxo naiz, eta janingo zaitut! Ai ama, norote da! Lasai alaba badoala! Ez, ez noa, zure txeko atea irekitzen ari naiz eta, nioi, kunk, kunk, kunk pasilloan, Karmele osaba otxo naiz, eta pasilloa zeharkatzen ari naiz, ai ama, norote da, lasai alaba badoala, ez, ez noa, zure amaren logelako atea irekitzen ari naiz eta, nioi, Karmele osaba otxo naiz, eta janeingo zaitut, ai ama, baina, norote da, lasai alaba badoala. Karmele, zure gainean nagoela! Eta horrela jantzuen osaba otxok, Karmele. Eta horrela jaten omen ditu osaba otxok. Ba, litxarkeria gehiegi eta alkola edaten duten neska mutilak. Hori esaten zigun aitak. Eta horrela arrezke ostikan, ena ez ausartzen ni, baso bat ardo edaten bazpare osaba otxo etorriko teden edo. Nerekin. Afaltzera, edo ni, afaltzera. Eta guala zan, alazpazan, sardadila, kaola bazan, eta tira, otxoen plazan, eta gustatu bazaizue, olaxe, egintzazue. Agur, ekipo! Agur, Karmele guztiak, iepa, iepa!